Bueno, kaixo berriro, ikusten duzu e, pagoaz pizoragarri batetik, orain terraza eder honetara ekarri naute. Hau da, freisoresko landagoen leku beste leku polit bat, eta beno, naturarekin baitere txorien hotxak entzuten direla, ba, hemen txegin gu dugu pixka bat, naturaz, eta planetaz, eta hitz egin dugu pixka bat ezta, eta orain ia baratze e, sartuko gara. Beno, e, landareak, hemen txe baditu landare batzuk, Zertan ematen eh, digute onura landarek? Eno, landarek osigenoa sortzen dute, ezta? Hori oso beharrezkoa dugu gure bizitzarako. Onura hori emateaz gain, landarek eguzkiaren argia hartzen dute eta energia bihurtzen dute eta helikagai bihurtzen digute baita ere, ezta? Eh, argi horrekin helikagai sortzen direlako. Helikagaiak izateaz gain, sendagaiak ere badira landareak. Jakintza udena, berreskuratu behar dugu. Lehen aipatu dizuedan bezala, guk e, alimentatzeaz gain, e, sendatu ere egiten gaituztelako. Bueno, eta galdera bat dago, ez da, jo, beti perezas zergatik baratzea, ez da, zertarako jarriko nukenik baratze bat. Bueno, niri milak arrazoi etortzen zaizkit, baratze bat, e, edo lekutan, balkoi txiki batean, terraza batean, jardintxo batean, e, kristalak dituen eta barandila bat bakarrik duen onelako jardinera txiki batean, e, baratze batek gauza asko eta onura asko ematen dizkigu. Nere ustez e, bat, da e, jakintza, landareak ezagutzen ditugulako, lurra, bakoitzak, txiki txikia denetik, azi bat denetik edo landare bat denetik nola azten den ikusten dugulako, udaberrian zein prozesu daraman, urtaroak ezagutzen ditugulako, garaian garaikoa zer den ere ezagutzen dugu, ezta? Ez da posible badakigu tomate bat urte guztian jan egiten dugu, baina gure etxean ezin dugu eduki. Horrelako bueno, ba, prozesuak ere ikasten joango ginateke. Horrez gain, nik uste dut lehen ere esan dut, ezta? da? Pixka bat behar duguna dela gaur egun gelditu. Gelditu, gure presa horiekin, eta zerro beto orain COVID-arekin, daramagun bizimo bizimoduarekin, etxean eduki behar ditugun ordu guztiekin, ba, pixka bat, etxean ere, terapia modura, izan daiteke baita ere, landarekin egoteko, eta beraiek azteko, ezta da, laguntzeko. Horrez gain baita ere, familian egin dezakegun aktivitate bat da, bai aurre erakutsiaz, edo aurrek ez baldin badugu ere, guretzako izango delako. Eta gero gainera, amaieran saria izango dugu azitik edo landaretik lanean hasten garen momentuan, guk hilabetetako prozesu bat eramaten badugu landarearekin, ondoren amaieran, kasu batean, lorez horagarriak emango dizkigute, beste batzuk fruitu ederrak emango dizkigute, barazki zoragarriak ere izan ditzazkegu, eta hori dena ez alda bat polita, nire ustez bintzat, aberasgarria aberazgarria bada. Bueno, hori dena egiten laguntzeko, gaur guk pixka bat tutorialtxo moduko bat egingo dugu. Baina pixkaba bat sakondu nahi baldima duztu eta animatzen zaitu horretara, hemen badauzkagu Jakoba Errekondok e, egin eginda du bizi baratzea izeneko liburua, pausoz pauso bai loreak, elandareak, barazkiak, denak adierazten ditu, garaian garaikoa zer den, zer noiz landatu behar den, lurra ere nolakoa behar dugun, zein lorontzi ditugun, dena, dena daukago hemen esplikatuta bai, pausoz pauso. Gero nire ustez, liburu honez gain, pixka bat baratze inguruan informatzeko, oso sondo dagoena da, agenda, urteko agenda. Eguneroko lanak bertan guk eramateaz gain, bertan idazteaz gain, egin dezakeguna da bertan jartzen digu ze garai den. Zer loratzeko garaia den, hilabete bakoitzan zer lan egiten den, zer ere iten den, zer landatu behar den, dena, prozesu guztia dierazten digu, bai. Eta, beno, nola ez, ni basoaz maite minuta nago, beti da nik egon naiz, nire ustez, nire habitat naturala dela esaten dut beti. Eta, bueno, atera dute orain txe, arantzadikoek, e, gure basoak izeneko liburu bat, arrakasta ikaragarri edukitzen ari da gainera, da oso oso liburu bizuala, oso irudi politak ditu, bertan e, ditugun zuaitz espeziak azaltzen dira autoktonak direnak, jakintza hori ere galduta dugulako ez da, familian e, eramateko liburu bat dela iruditzen zait. Zeren gainera, bertan aurrekin edo guk basora joan eta identifikatzen laguntzeko ariketa modura, bueno, baditu prozesu ezberdinak, eta oso oso liburu aberazgarria dela iruditzen zait baita ere. Animatzen zait juzte eta hori hartzera. Eta bueno, e, pixka bat, nik uste dut, baratze bat, zer gaiti jarri, adierazi dizuet, espero dut norbaiti lehen gogo pixka bat limazen, ba, gehiago animatzea, ez da? Azkenan jakintza emango digu, pazientzia lan zen, e, erakutsiko digulako baita ere, familian egin dezakigun aktibitate badelako, eta gainera horrez gain, biodibertsitate horri, lehen esan dudan biodibertsitate magiko horri ere, beste laguntza bat emango diogulako. Guk kontotan eduki behar duguna da, orain zementuaren gainean gaude, ez da? Gure lurra zementua da. Hirietan zementuaren gainean gaude. Terraza, balkoia, zementua da. Baina zergatik dauzkagu kontrako izango balira bezala natura eta zementua edo hiria eta natura. Nik uste du kontzeptu horrekin ere hausi egin behar dugula, bai? Eta posible da, zementuaren gainean mazeta zoragarri bat, lorontzi eder bat, lan mai zoragarri bat jarri, eta bertan, natura sortzeko ere. Kapazak gara oso erraixa da, eta gure esku dago. Horrekin zer gertatuko da? Guk landareak etxera ekartzen ditugu neinean, landareak edukitzeaz gain, bertan, lehen esan dudan bezala, biodibertsitate hori lanean hasiko da natura, bakarrik hasiko da bere horeka hori bilatzen. Nola? ba, direlako erleak, polinizatzaileak, edo intxekto ezberdinak txingurriak era azalduko zaizkigu, amona mantangorri zoragarriak ere izango ditugu, armi armak, eta zer gaitik ez ondoren tximeletak, udaberrian, txoriak ere gerturatuko dira, oxigeno ere emango digute, eta bizipo zaundi emango digute. Norkez du ezagutzen bizilagunen bat, lore izketan ibiltzen dena lasai eta pozik zenbat ezagutzen ditugu. Eta zenbat maite dituzten loreak eta zen lore politak edukitzen dituzten, hori da berreskuratu behar duguna, hori da baratzeak emango diguna. Eta gainera, gero, amaieran, bere fruitua emango digu. Animatzen zaitu zetu hori egitera. Beno, behin sarreratxo hau eginda, pixka bat, bakoitzak bere zer duen jakin behar du, bai. E, batek terraza handi bat izango du, nik aso honetan dudana bezalakoa, Beste batek balkoi txiki bat izango du. Beste batek berriz jardintxo bat ere izan dezake bere etxetxoan. Orduan bakoitzak jakin behar du berak zer duen eta ongi ikusi non kokatuta dagoen. Kokapena sari izenean, ari naiz iparraldean on dugun, hegoaldean on dagoen, azkenean eguzkiaren e, laguntza edo argia behar dute landarek bizitzeko badaude batzuk itzaletan ere ateratzen direnak, espinakak adibidez, edo letxugaren bat aterako zaigu, baina tristeagoak izaten dira normalean. Eguzkiak bizia ematen die landarei baita ere. Orduan, guk egin behar duguna da lehenengo, nun gauden kokatuta jakin, bai? Ze posiziotan, ipar mende baldera, ego onena izango da. Horrez gain, Aizea ere jakin behar dugu, nundik etortzen zaigun, batzutan iparretik etorriko da, bestetan egotik, jende asko kagean edukiko du, balkoiren bat, aizeak oso oso indartxu jotzen duena, bori bo ere kontutan eduki. Adibidez, frutarbola hundi bat jarri nahi baldin kasu horretan, kontutan eduki beharko duzu aizete batek botatzeko arrisko ere baduzula. Orduan beno, ba faktore haue denak ere kontutan izan behar ditugu bai. Eguzkia? Aizea kokapena eta nola ez beti askotan beti ez, baina askotan ahaztu egiten zeigu, baina ilargia ere konduten izan behar dugu. Ilargeak ere eragina handia duelako. Ilgora denean landare baten izerdia barruko izerdia goruntz doa. Eta hilbera denean berriz lurrazpia da indartzen dena sustraiak dira. Izerdia beherruntz joaten zaigulako. Orduan, ilgora eta hilbera kontzeptu ez gain, hilzar eta hilberri ere baditugu. Azteko, ilgora, zeru mugan, guk ikusi behar dugu hilargia gauero goruntz doan edo beheruntz doan. Horrela jakingo dugu. Eta hogeita marreguneko epe bat izaten da gutxi gora bera. Ilgora hogeita marregun, hilbera beste hogeita marregun, bai? Horretaz gain, hilzar eta hilberri izaten ditugu ilzar izango da ilargia betea dagoenetik ustutzen azten dena eta hilberri berriz ilargia ikusten ez denetik handitzen azten den momentua. Oso erraixa da, gauero baita ere hartu pazientzia pixka bat eta begiratu ilargiari. Eta guk fruituak jaso behar baldin loreak, ostoak, edo zen gauza jaso behar duguna gora aldean dagoena, orduan kondutan eduki hilgora momentuan izan behar dela bai, onena orduan delako. Eta berriz, ba, adibidez, tipulak, azenarioak, sustraiak direnak edo lurrean daudenak jaso behar ditugunean, izan, daiteke, izan dadila hilbera momentuan, bai. Lurra lantzeko momentu ere, hilbera izango dugu. Indar gehiena lurrak edo azpiko sare horrek, guk ikusten ez dugun sare horrek, orduan delako energia gehiena. Nik uste dut pauso txauekin, ikusi lehenengo non zure balkoia edo zure leku hori eta pentsatu zein egoeratan zauden. Eta ia, urrengo pausora joango gineateke bai, lorontziak eta mazetak aukeratzera.